Aita edo ama galtzeraino, betiko aur geratzen gara. Kaos iragarriaren eta gure artean, bitartekari esti bat dago. Amultzuki entzuten gaituen belarri eta hotz lasaiak lanaren. Amodiaren naiz esilioaren izkinak leuntzen ditu. Kafea daten eta sua atitzatzen da. Gaznak biltzen neguko arrestirik karroindatuetan. Tribuaren katea ez dela nola nahi hausten sumatuz. Atzo egun bihar ongi oliestatu metronomoak kolpatzen duela. Betikotasunaren segida urriaren itxurak umen mantentzen gaitu ondarrean. Eskolako lagun ankerrek zazpietan txikienari. Zizare leketatzua lepo ondoan pausatu zioteneko aberearen lerrakoaz eta sukalde solapean dilingotu soka eratxikorrean harrapatu uletristearen azken burrumbaz oroitzen gara berezik. Denborak ahitu zitzaizkidan. Disko zaharraren hildoak erautzez, betetzen ziren eran. Lekuaren gainean emokatzen nintzela iruditzen zitzaidanean, ilun beltza gatibatu eskualdetan zehar. Begiak izten nituen eta ziuntasur handiaren espondetara itzultzen nintzen mentalki. Ez genuen orduan, estralurtar edo 007 agentearen beharrik jarduteko. Balizko zuge zilarrak kantuz izuaraziz erreka egiko belar erraldoietan jausika ibiltzeko. Auzoko landetako toazatxe zein ahantzen bilusteko. Ardien gibeletik atzak birikak odolestatzeraino mendibar malkar gaitzetan gore egotzeko. Iaurgairako iratze biltzera larraskenean idien aitzinean abiatzeko. Munduaren aitzinean bezala. Hotz emaile.